Jokin, leire ikusi duk? Esaiok ez nire lekuz aldatzeko. Eta ez aztu. Jokin, Txemarekin egon zara? Zer egin behar da? Betikoa. Kostatu zaizu. Mil esker enkargua pasatzeagatik. Gabon pasa, kapullo. Kaixo? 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 Egun gogorra? Ez kezkatu. Laguntzera etorri naiz. Badakit bolada txarra pasatzen ari zarela. Den alderantziz ateratzen zaizu. Eta bizitzak, zentzu gutxi duela iruditzen zaizu. Batzuetan beldurrak paralizatzen ditu, bai. Eta ez dugu erreakzionatzen usten. Beldurrak erreakzionatzen usten ez badizu. Egin, egongo ez baliz bezala. Eman bizkarra beldurrari. Bizkarra eman beldurrari. Baina, zertan ari zara? Zertan ez? Tira, afaria prest dago. Jokin, irekin etzeok, aterramentorik. Barkatu. Barkatu? Zeigarren aldia duk asteantan. Soldatetik hilduko diat. Horrela jarraitzen baduk Jokin. Jokin, etxaldiak. Bizkarra ematen ari didak? Ez. Sartu behar zara, ala hor geratu behar duzu. Lehen ze pasa zaizu Txemarekin. Bizkarra eta guzti eman diozu. Goxoa jarri da. Zer ez, txorakria bat. Bihar arte. Jokin, zean, barkatu atzo kapullo deitzagatik. Haserretuta nengoen eta... Barkatu ez abisatzegatik. Nastai. Probatu duzu? Maitia, hau hasiera besterik ez da. Mira, zuk ez duzu bizitza kaskar eta zozoban nahi. Zuk ez duzu abenturarik gabeko bizitza ban nahi. Amodiorik gabe, sugarri gabe, ez duzu lehiorik gabeko txabola batean bukatu nahi. Erdi babuak diruditen hiru semerekin. Zure bikote hoiak, pentsio miserable hori noiz pasako zai. Zuk ez duzu zerealen kupoiak mosten ibili, Dominikar Errepublikara bidaia bat tokatuko zaizunaren esperantzat ez! Zuk askoz gehiago merezi duzu. Aholku on bat emango dizut. Bizitzak egurtzen zaituela, bare egintzazu. Zerbait txarra gertatzen zaizula, bare egintzazu. Bare egintzazu, bare egintzazu. Bezala gaizki bukatu dezakezu.
oso finalito. Eskerrik asko, egun honetan. Berdin. Nire, nondik atera dira bolsa hauek? Hau ez dira, gureak? Egun honetan, eskerrik asko. Aio. Gauz zoragarria egiten du. Enintzatek hemen egon behar. En fin. Zuzer, Brunildaren beste gomendio zoragarri baten zain? Ba, bukatu zaizkit. Broma dela. Brunildak beti izango ditu aholku onak zuretzat. Badirudi, elutasunera heltzen garenean, beldurra ematen digula galderak egiteak. Galdetu egin behar da. Galdetu. Bai, erantzunari beldurrik izan gabe. Galdetu eta izorra baitezela. Zu galdetu. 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 Jokin! Tira, guazen afaltzera. Zer moduz eguna? Eguna? Katarroakin begira, zeitxura. Baina, ondo. Armairua txukuntzen? Armairuak? Bai, sukaldeko armairuak. Eta salako handia ere bai. Haundia ere bai. Eta ondo gelditu dira? Bai, zergatik ba. Ara, Rosa Mari. Gortina neurtzera. Agian berandutuko naiz. Zenbat denbora? Ba, ez dakit. Zerbait behar duzu? Ez. Bueno, gero arte. Gortinak parpailezkoak dira? Ez, borilezkoak. Zergatik? Jakitearen. Etzakina zer daukan emakumea? Golden sagarra? Onak, ezta? Niretzako dagoen sagarrik onena. Ez oso gozoa, ez pikatza. Ira sagarra gustatzen zaizu. Nire alabentzat da. Izugarri gustatzen zaie. Behin urdaiazpikoekin batera... Esparragoak. Jartzu Nafarroak direla, baina gero baita ere Perukoak dira. Zuk ulertzen zu zerbait. Ba, ez... Etagit ni naparrak zela pentsatzen. Kondoiak erabiltza dituzu? Nahi, baino, mutxillo. Apuntatu hor. Jo. Eta zuk, kondoiak erabiltzen dituzu? Ba, nahi baina gutxio. Ba, hori nolabait konpondu beharko da, ezta? Jokin, gogoratu gaur Gabonetako eskari datorrela. Gaur ez? Brunilde ikusi behar dut. Hilabete osoa daramat esaten. Brunilda? Txema kabroi hori. Eskerrak demokrazia batean bizi garela. Demokrazia, esklabutza. Esklabutza hutsa. Ez dakit zergatik hartu diodan telefonoa tratalari horri. Eta zuk, zeri egiten diozu barre? Zu ere hemen zaude zure zerealtxoekin. Badakizu, errua geurea da. Guztiari baietz esaten diogu eta gero kejatzen gara gure eskubide murrizketengatik eta baldintzak askarrengatik.
Errua geurea dago, ez borrokatzeagatik. Ez zaitut gehiago molestatuko nire espitxarekin. Edatea gustatzen zaizu? Lanetik irteterakoan hartuko zenuke zerbait nirekin? Ez.